Laguno, kongi etorri zarramarrara beste aste batez, hemen zuekin humorearen epitemo abstraktua, zarramarra, zuekin gaurkoan Iker Plazaola, txalo! Hola! Gaur bai. Azkenian bai. Eske, bueno, entzuliek ondo akixen, ondo entzuten xar? Bai, oso ondo, Plaza, bai. Eske, entzuliek akixen mura egon nintzen retiro espiritual baten, bai. Zurin Hidalgokin, Ibizan, eta uno. Sufriñe di algo. Bai, eta ondo, orduan agenda oinuztu xat. Bai, eta hemen hau. Urte berrian, por cierto, ez gara lekusi? urte berrian. Urte berrian, pasado ya. Zelan egon zaran, retiro espiritualian, ze jorratu duzu, Ondo. Ze asignatura tokatzen. Ze asignatura. Chanela, LH6. Ez, guk jorratu gura batez be, han eguen birkomaniako koletasa. Eta pinima behakin landare asuntuak eta jorratu ditugu. Como cambiar el sustrato, holako gauzak eta. Ondo. Karua jarestixa. Zenbat, eguneko 2000. Eureko 2000. Ez da gaizki. Ez zela pagado zuen Plaza. Ez plazo kanabil pagaite. Plazo kanabil pagaite. Todo monedatan o? Ez eurotan. Eurotan. Ondo. Bai, espeiek, zemuz? Ondo. Beste egun bat mai printzipalean eta ez hor eskinan. Aseatan hor txakoran lekuan jaren oztain. Oso ondo, espeiek. Lehenengo programan ondo tratatu otzuen? Lehenengo 3 programatan, ondo? Bueno, azkenengoan. Beste bitan hor mikrobarik eta mimika porratekin. Oso ondo. Aurkezpenekin hasiko naiz, ja. Aurkezpen barrixeakot. Bai. Bai, Josu, zuetako da. Txoine, momentu bat, baina ja jarrikot gonbidatuan musika. Itxoin, engotena da, aurkezpena. Aurkezpena, hain. Hola, gano, jongi etorri zarramarrara, txatxi piruli pasako da txatxezpa piruli bintzat. Bai. Nien naiz Julian Jantzi, eta hau ez da benetan sabiz. Baina, txatxi piruli pasako dugu. Eta, Stephen Hawkingek Jeffrey Epsteinen islan esanen moduan, holako festa zoro baten. Hori esan eben, eta ja sartu izan. Eta sartuko duguna da, gure gaurko taldekideak. Maiatzaren bateko prekarioa, ezurraragizkoa, Josu Zubia. Ola hartako Pantera. Bai, Pantera. Aurreko programatan Pantera esatzen, no? Bai, bueno, ez dakit ja. Jotene! Osondo. Eta Oskoritako kubiltxoko disidentia. Espeiek. Apa, Espeiek. Gaurko gaixada Euskal Hiztegi berria. Bai. Euskal Hiztegi berria. Eta, hortarako ekarri dugu Tolosar bat. Kika Monarriz, ez. Ez, Kika Monarriz, ez. Ekarri dugu, Tolosar ilustreena. Julen Tellerian ondoren. Beha da Antxon Telleria. Eta? Basardea, ja. Join. Nik aurkezpena. Coño, bai, potenea kola deskriba. Bai, txoin. Venga. Zein ja Antxon Telleria. Venga, bota. Euskalki ezberdinetan Antxon, Anton, Antzon edo Antxon. 8 abizen euskaldun dituela ezin du esan, lehenengoa espainola dueta. Irakaslea sartu nahi izan zuen, baina notagatik kanpoan gelditu zen, horregatik dauka irakasleekiko gorrotoa. Peio reparazek baino hizkuntza gehiago menperatzen ditu. Diferentzia bakarra, Antxonek arabea bai eta Peio kordea arabea oraindik ez du kontrolatzen. Ongi etorri, Antxon. Oi bai! Bueno. Oba. Hola, Antxon. Kaixo. Antxon. Zer moduz, gazte irratitik arago bada bizitza? Bada, eta estudio bea daukazu zuek, Bai, mikrofonoa ditugu. Aurkezle asko, hori bai. Horrek garritu nau. Larre igual. Josu egin ditu aurkezle lanak, aseran. Hasiera. Bai. Gero Plaza izan da aurkezle. Bai. Eta gero... Bai, falta da gero Espeiek. Bai. Bakoitzak dauka aurkezle rol bat hemen. Bai, eta gara, gustu zen oso eguneratua, ezta? Bai. Dana mutilak eta oso. Antxon, guruzu zoza aurkeztu? Nire oso aurkeztu, Antxon. Ikentzu, bestela behitu, ingekina da, zu ikusten barrebusa. Bai, noski. Bai, ezta? Pozik etorri da gura zodro. Horrekin. Horrekin.
gurasu eguen umiakin, Bai. eta zesan, po, Antxon da gaur, etorri dan gombidatua, elektzago, goatzea pozik etorri da guraso drogora. Baina, zure zatian hori abesten zuten, horrela. Iktuz bati letra jarri eta... Orain, hola irten zaite. Eso, joder, Ondo, enekin nera zen, zarramarra grabatu egiten zenik. Bai. Zuzenean da, baina bai. Osa, zuzenean grabatzen dugu. Baina da zuzeneko berezi bat, eteko konpaia bezala. Nik uste nuena zen, ez zela egiten, ja. Hori zen... Uste du, espero. Ez zela egiten zarramarra. Baina egiten da, Hemen gauz, Gernikako arbolo ez zela, zutunik. Zutunik. Gero ez dago kerro, baina zutunik. Oso ondo. Bueno, Jon, gaurko gaixa da Euskal Hiztegi Berria. Wow. Eta horrein hitzein barra duan horri buruz. Horri buruz, Jon, claro. Euskal Hiztegi Berriari buruz. Claro. Gaixo eraragarria. Jon, Ni alde nago. Zer da, venga, ingo dugu ametzar zaiuz bat. Zer da zuretzat euskara? Amets hartzaioz bat, orduan errefuxiatuak aipatu gara dauzkat. Euskara errefuxiatua da, nolabait, ezta? Bai, ez? Tengabe, bizirauteko borrokan, ari den errefuxiatu bat, ez da, esan. Eta euskara esaten den bezala, euskara da altxor bat. Welcome refugees. Altxor bat hori modan jarri da. Nik, bai, aspaldi jarri zen, altxorra zela esatearena, kontua, ironikoki esaten dut, ze bai, oso romantizatu daukagu altxorra da, eta bueno, altxorra baino, egia da nik diru asko irabazi dudala euskarari esker. Claro. Asko? Asko, Jon, zifra bat, botati jarren? Bueno, ez da polita. Baina, esan dut, nire kasuan, altxor bat bada, ez metaforikoki, ekonomikoki. Eta altxor bat izateko, ze karakteristikoki du altxor bat izateko? Altxor bat gauza barri bat ezin ja izan, gauza zaharkitu bat izan behar da, baina ondiok bizi hauten dagoena. Edo ematen badiozu bizi berri bat, ezta? Esan nahi dut, euskera aspalditik egon delako hor, baina azten bazara stand-upa egiten euskeraz adibidez. Epa, hori? Hau ere egin daiteke? Hortxe eman diozu bizi berri bat. Eta bizi berri hortatik irizitzaizu etekin ekonomikoa esan bezala. Oso ondo. Bi gauza, stand-up eta etekin ekonomikoa. Lotuta doaz, Alde batetik, stand-upa. Nabil, kurso bat itxen, Antxon. Eta konturatu naiz. Beste bat. Eta konturatu naiz. Hau da, kultur eragiletzako masterra. Oso polita eta oso interesgarria. Kultur eragiletzako masterra egiten. Euskal kultur eragiletza, bai. Eta hor, uezin. Eta hor barruan, antzerkixan gaixa jorratu dugu, kontua da, 18. mendian, tipo batzuk inzian oso ezagunak, herri zerri biltzen zialako bakarrizketak egiten aizu. Bai. Humorezkoak? Euskeraz eta humorezkoak. Bai. Niri hori behin esan zidan Jon Maiak, eta zein buruz ari zen, Iparragirre aipatu zidan. Pentsa. Jon, Iparragirrek egin zuen dani, bai, eskerrik asko, Jon. Jon, makina, emiresten dut pila. Eta beste galdera zan, hori emendakun aplikazioak balixo dauela 70 euro. Bai, zuk zenbat olako aplikazio aldozu erosi, gaur egun ataradozun diruakin... Zenbat 70 euroko bilete irabazi ditudan. Bai, exactamente. Jo, ez dakit horrela bote prontoan. Eman aldiko. Begira, hori ya datu bat bada hori. Ez. Bueno, hau da berriketa, txantxa eta zirtoa, Dirua ez da... Plaxa ez da horregatik, hasi esaterako. Monologak egiten. Hori da. Bai. Bueno, horrela gaude, ez da. Horrela gaude. Iztegi berriaz? Oraingo az, baina poliki. Independentzia bezala hor, iritsiko da. Bueno, HT-ko obrak ondiok. Lasai. Kirrikitarrak. Prisiakotzu. Esan zuten abiadura handikoa zela trena. Trena. Ez obra. Obra da slow food, suave, temperatura bajuan egindako obra bat. Mimoz egina. Gero aterako da. Mimoz egina. Imaginatu tren bat. Mimoz egindako. Igual hori izango da, Marcel Marceau, ez da? Oso ondo da, bai. Josu, galderat, zenbagarren kuadernua gotzuna eskuartian? Zerbetiak gutzu kuaderno berri bat, ez da? Ikasturte bakoitzia. Hau rekupera uinjot. Nik kontrazala ikusezaket eta ondorioztatu saioak nola presatzen dituen. Bai, de hecho, pitilin badakutzu hor marrastuta Josu. Hori da, azudura da. Pegi bat, haunik egiten dut, bai. Bueno, erremen gauza asko dauz. Bai, hau da nire gaurko zaio. Vale, no? Itxura polita du. Oso ondo. Peterren asko guztu ditzaidan, hemen parentesi bat. Ze Peterren programa? Bai. Bueno, Antxon, esan gure ikusentzulei, zeate guztauzatu beste Peterren programa eta gomendatu.
ikusi egin nuelako batetik, besteak egia esan. Importantea, gustatzeko ikusi ere egin behar da. Eta gero, Peterrek segulako barroteak botatzen dituelako, Eta polita kontrastea gainera, zebera da mirri eta deno dakigu hori, baina aldi berean mirriren azpian dagoen persona solemne hori. Igo. Eta bestia hori, bai. Guk, Antxon, askotan irudikatu dugu. Igo. Nik, da, pikin bate, abiez, Vietnameko gerran ez da? Edo, gerra eremu baten, gerra, gozea, sufrimendua, eta derrepente, pasen da, abi bat nio, eta bente janari poltza jausten diala, ez da? Pikin bat hori, hola imaginatzen dut. Hori da Peter, zuretzat, ez da? Dator, Xabi. Soinua, esan duzu, bale. Gozatu da, aingerua, iritsi da paketea, ez da? Gaur arroza. Oso, no? Bueno, Antxon. Tomaterik ez. Euskal Hiztegia. Zaitegi berria. Euskal Hiztegi berria, hori da. Zein ja, zure uste, zuretako, euskarazko adiera hitz edo esaldi politena, gehien guztien izatzuna, eta zerren falta dako Euskal Hiztegi. Ze gehituko zotza. Ze hitz, esaldi. Asko usatzen zaidan adiera bat. Bai. Gustatzen zait, behira gaur aritu gara horrekin, iradoki, gustatzen zait. Wow. Oso musiko ona. Eta, justu hori esan dugu. Ondo, plaxa, buru hona dauga. Bai, azkarra izan da, Ez que Twitteren sartu nahiz gaur, da ikusi dut. Buru hona dauga, txisteak laburtu dituela horrela. Iradoki gustatzen zait. Oso ona. Amakumetan esaten zigun beste bat ere bai, maitasun handitz esaten zigun. Lerdo esaten zigun. Gero batek esan zidan, lerdo igual gazteleraz da, ez? Eta banion belarrondoko bat, persona horri. Lerdo gustatzen zait. Iradoki gustatzen zait, eta horrekin, listo, ni pozik. Iradoki eta lerdo adierekin egingo dizut. Iradoki eta lerdo, Baiazo talde bat emuten dago. Gaur, trekitilariak, ez da? Bostetan, trekitilariak. Lerdo eta iradoki. Tapia eta leturia aurretik. Aristarra zua plaza. Eta falta? Ze falta duen alegia? Ez dakit. Ez que hortarako ekarri garruztu Kike, jode. Kike, ja. Baina ez que ez duztu hartu telefonua. Utxune badago ez dakit zertan. Begira, badakit utxunea zein den. A ber, zein da utxunea? Eta askotan, badago jende multzo bat hor. Bai. Ez dut gehi ezautzenik, baina 6 hilabeten behin edo jotze duten igana, beti eskaera bera egiten. Eta ez dut Ogasunekoa. Falta zaigu. Oie, ondo ez dut ditut eta maiten haute, eta sartzen naiz barrura eta txalo jotze dute. Ole. Hori. Ez jatean, Jon, behar dugu gaztelerazko fluir hitzaren ordain bat euskeraz. Aiba. Esate jate 6 hilabetik behin, eta esaten dira niri utzi pakean. Fluir hori badago, ez? Jario, ja, baina ez da. Alegia, fluir, bizitzan zehar, ez da, pixka bat, garotzeko modu hori... Ja, eta ez dago. Vale. Bai, potene, zure kasuan, zure iritzi zein. Utxunian? Bai. Utxunian ondauen? Ze falta da, Euskal Hiztegi berriak? Gentia hitz berrixak asmaiteko. Zori, dau oso sarkituta gerak esan da. Beti dau... Erantzun hona, hitz berdinak, hori hitz berrixak apurrat eguneratu inbida. Osea, ze hitz berri falta da, hitz berriak asmatuko dituen jendea, hori da falta den hitza. Hori da. Nik, ontxe, Josu, usto falta dela gauza bat. Dakona lotura zuzena jarrerakin. Jarrerarekin? Jarrera. Jarrerarekin. Ez gara iztegia zari jarduan. Bai, karo. Baina, adiez, euskeraz, zuk ez duzu esaten... mozolo pinto mari purtzila lagoa. Ja, betiko, birao gintza eta... Bai, birao gintzan ikustot hor utzunea hundi bat dauela. Bai, aspalditik ez da. Jarrera hortan ze... Begira, kiketa saiatu ziren hortan. Bai. Josera Garzia eta hauek. Egitez duten, ez da, jolas bat. Horrena jarriko dugu zerbait desatxe egina. Bai. Muki, listu, lerde dena delakoa. Eta gero edukiontziak. Bai. Katilu, aska, poto dena delakoa. Orduan zuzara, lerde poto bat. Lerde poto. Eta jendeak esan zuen, bueno, igual hijo puta hobeto. Claro, es que hor do problema, ze... Putaseme ondo dago. Bai, baina putaseme ondo dago, ze ja jarrera horrek edo, zea izkera horrek aditzeren muten dutzu,
ez dala kausat kariñoz edo esaten duzuna printzipioz. Ja, puta daugata. Lerdepote emuten dauz hauzela pikin bat, irurak bat, horrez, Elujarren diskurso baten edo. Ez? Ados nau. Kankailua alena. Kalakan entzuten. Batzuk, bueno, bai. Indiako zapikin bat ez dakit. Bai, hor behar da, hor jende bat behar da. Ardura gurea da, zuena ere, bai. Hori da, bai. Bai, guztiona. Euskadi oso lana. Josu, edabide bataren aldetik. Por el bien común. Eusko Jaurlaritzak ordaindu beharko luke. Bai, ordaindu beharko luke. Ez que, txoine, espeiek, ondo zauz, zo seguruzu? Bai, ondona. Bai, mantzania guruzu edo... Espainia mugitua, Pura tola hartukot. Oso ondo. Oso ondo. Hola, bestela zinotean. Ez que modulu da bilak aboten. Bai, kartzelako modulua. Oso ondo. De hecho, bea da biliken modulua. Hori da. Bai, oso? Loft estiloa. Ondo, Vale, ordua. Vale, ni gauza bat, ez. Plaxak ez du erantzun, bueno, bai, erantzun du. A ver, en fin, ni gauza bat. Peterren saioa hobea izan zen, Pena hori dago. Anton, entzun mesedez. Mango diogu vuelta igual. Peterren saioa baino lehen. Peterrengan beti da dena hobea. A ver, Peterren saioa baino lehen, esan nuen gauza bat. Eta ez hitzaidan kasurik egin. Kasu izpirik egin. Gaur behar. Dala Trinkatorren asuntoa, bai? Egon zan, mugimendu sozial oso handi bat. Adiz trinkoak eta... Egon zan, mugimendu sozial oso handi bat. Bai, zu eta zu lagun imaginari hori. Eta nik uste dotor berriro inbidala saiakera handi bat. Bueno, ondo, hori uste izatea. Zure ustez ez. Oso purista. Zurrela, datxegit, jende... Bai, egisa, dizerdit, datxegit. Dailobit, egor gaur bizuk aipatu du momentu batean, ez da, diskoan uste dut, Dailobit, ez da, Dailobit, zango nuke. Da ze Dailobit? Maite du. Playmobil? Dailobit, bezala, Dailobit. Dailobit. Joder, ez dut guztai. Ba, Xabi Ramurizak esaten dau, trinkotzean dagoela Euskararen gakoetako bat, Bai, Xabi Ramuriza, Tipo trinkoa bera ere, Bai, eta bizarra be, bai, Nik, teoria bat... Hoi sopia jateko txarra, fideo edo eta zatu. Teoria bat... Jo, Xabi. Euskalitza bai, baina bizarra ere... Xabi Ramuriza ote da jetia. Badauka hor... Ez dituzte elkarrekin ikusi segula? Ez, bueno... Jetia eta Xabier? Izan daiteke? Bai. Izan daiteke? Bueno, horrutziko dugu, ez da? Bueno, baina, olako jendia ondo ator, igual herri txiki baten edo... Xabi Ramuriza ezinbesteko dela hori guk ez du... Ez, esan gabe doa. Frogatu berrik ez dago. Ez da, frogatu berrik. Baina, bueno, igual... bat magaixo jartzen da, eta herrien maguen kabalgata meltxorre mategola falta da. Bueno, Xabi Ramuriza hor dako, ez? Bai. Ondo. Zalantzari gabe. Ondo. Ze poten, Ez, ondo zauz. Bai. Bueno, ondo, a ver. Oine, ez dako tula zer esan, ba, nire najo dozu, baina. Hori egin du, Ez. Bueno, bako, nik hemen etxekolanak ina etorri naiz. Ba, esan? Bueno, a ver, adibidez, lehenko hitzak berreskuratzeko lan handixen jau peio reparatzeko, oin. Aztien. Bai, eta gero... Peio lentzatera euskara altxorroa. Bai. Diskua, aztien, ondo? Ari da, ateratzen, hor. Bai, bueno. Altxorretik. Atara dau, txudaera bat, ikusi zuen? Izerritakoa, bai. Izerritakoa, hola. Tonto el que lo lea, ez? Hola, japonesan. Antzinako euskaran, eta erabili dut hori lupa badago lens, hori. Detektaien dauena hizkuntza bat. Eta jartzen euen astorekin larrutan egin. Astorekin larrutan egin? Bai. Honetan alizara? Bai, kapturia dau. Kapturia dau. Astorekin larrutan egin? Ez da Photoshopa. Ez da Photoshopa. Egia da hori. Ez. Nahi zelako, zenaz fidegarria da. Google Lens. A ver, Google da. Lama da hor, Hombre, kaptura Photoshopa, moztu, itxatxi, esan, ez da mutu esan aurretik. Eta korrobarik lan hori. A ver, bai, nik gauzak kometek jaguren eben, programa aurre doia, Jon. Eta, claro, hemen, hau, pasaien da YouTubeen zozinen ikusten bideo bat. Ez da, caídas graciosas, tolako gauzak. Eta de repente... Eroriko barrigarriak. Bai, irrikagarriak. Eta anuntzioa saltu duzu. Bai, iragarki batek. Bai, Save the Children edo olako zerbaitek. Tenemos un problema con el agua. Eta de repente mientras dure este anuncio... Hilko dira ez dakit. Bai, 3 niñas han sido forzadas a casarse. Eta olako gauzak. Ez da graciosoa, ez da barregarria, Ez da graciosoa. Orduan, esan gurot, mundua bea, ez da barregarria, ez da ondo. Mundua. Claro, programa zianetik, Jon, Bai.
zema persona ez dakit, baina igual katun bat Hilda. Eta hilzorixan dauen katu bada, eta hortaz berbain behar dugu, zeikusentzulek jakin miako daue, Josu dako katu bat zidagaz. Ez, a ver. Zidagaz. Bizkaitarra eta zidagaz. Iesa ez. Iesaren aurreko gaitxotasuna. Ensaiuan dau. Hori da, ensaiuan dau. Eta laizter rilko da. VIH virusa du. Hori da. Ados. Hori da. Baina hor... Zer? Pastilla honak eta eman da, ez da iristen... Ez, ondiok ez dau desblokeau pantaia. Osa, oin dau... Nola harrapatu duen edo? Amak pasazion. Zeinen amak? Katuan amak. Katuan amak pasazion, eta bueno, eta ondako arazo hori, eta gero... Eta nola? Amak bazuelako ya? Amak bazuen, eta jaio zenez, pasaieko ukin behako. Bai, eta... Eman eta zabal esazu. Giba. Hori da. Eman eta zabal esazu. Bai, eta zabalkunde horretan berak ere jaso du. Oso gogorra da. Ez, minazke, itzegin behar da, ze mundu gogorra da. Mundu gogorra da. Esaterako. ETS-ek emango du kontzertua 2022an. ETS, IESA... Irubek. Bai. 2022era bitarte, bat, sarrera erosi duen bat gutxienez hilko da. Hombre. Claro. Ostras. Bai, zalantzari da. Eta egingo dute kontzertua zeran, nik gaur ikusi dut, Elduna zu edeskutik, eta izenak pasa, etorri nahi zuten, eta ezin izan duten in memorian saio bat, horrela, abuela maiteak, edo dena dela. Osea, hori hona da, Estatistikoki, bai, gertatu da. Irubek dira 45.000 lagun. 45.000 lagun. Hombre, 2022 bitarte. Errepikatuko dago, Batematek. Bi aldiz hil, alegia? Bi aldiz joan. Bai. Ez, bueno, Josu, orduan ez dakit hemendik zehose kontau pinima zure katuari buruz zinean bere izena. Ez dakit, nire katua da Kira. Kira da bere katua, especial. Lotxek erregalatu itziarrek, oparitu zidan. Hori ez da egin behar, Ikusi zuen, animaliak ez dira erregalatu behar, Josu hor gaizki. Adoptatu nik, berak adopzioan eman zuen. Eta orduan, ze ez da liburu bat da, izaki bizidun bat. Eta, bueno, eta zela bakarrik eguen... Estia, kromo moura, kamiseteko. Zela bakarrik eguen, kompainia egiteko, hartu neben beste bat. Ez neben erosi. Adopta hori neben baserri batetik. Bueno, total. Ontxe bestiare jaten xauela jana, eta potolaketan dabil barbaridade bat, antxo. Bueno. Barbaridade bat. Kira dilo potolaketan. Hori ez txarra, Bueno, zida duna dabil potolaketan o bestia. Paradogikoki. Bestia. Baina jakizue... Josizko, igual depresinuan dau eta txokolatia talako oso. Hori gisa, ez, baina jakizue... Kontuz, Kirak, iken ba xau, hola, eta ibiltzen dia, osea, hola, lastanketan ta hola. Nola? Hola, mingainakin hola. Kontagio egiten diala. Giba kontagiatzen da, horrela. Zuri baita? Neri ez ikusi nahi interneten. Listuarekin. Interneten nun ikusi zeben hori. Betain nahi izok izan duztan. Albaitariak. Osa, labur bilduz, biek edukiko dutela hemen denpora laburrera. Josu, orduan, pikin bat... Kira eta izpi, Durangoko azokan esan zidaten izen berbera dela hizkuntza diferentetan. Benetan? Nola? Kira da... Eguzkizpia, edo? Eguzkizpia, hori da, eta izpi da... Eta kira ze hizkuntzatan da, izpia? Oso galdera hona da, ez dakit erantzuten. Lastima. Hori etzen un galdetu ya, ez? Josu. Nahiko daukat informazio dosi horrekin. Esan ebe baina ere, zakordatzen. Zauran faltu eta alda izan, ez? Faltu eta alda izan informazio hori. Ez. Bueno, hori lentzekin begiratu, itzulpena. Hori da. Jakingo dugu. Bueno, a ver... Josu, baina ja, akaboteko bakatu, eske oso importantia da katua hilien da asuntua. Ja. Negarras hasi binaiz, ja. Baina, eske hori dene. Ez, Josu, a ver, universo paraleloak eta existekin dia demagun, Kira, ja hila dau beste universo paralelo baten, eta dabil igual sarramarra ikusten. Biterren kapituloan, hostian. Pertsona baten moduan. Eta pertsona baten moduan. Zer esangura esatzu Kirari momentu hontan. Oso komplikau da, no? Oso komplikau da, ez da, Josu. Egoera... Josu, baina, asko konkiketan zago, ez da? Iza egiten diozu? Kira, hombre! Bai? Ze euskalkian, edo... Bai, euskalkian, goxo, etxeko gertutasuna transmititzeko.
Ze kamaratara bitu biot? Ez dakit. Edo zeinetara, ez da? Finkora. Larraitz edo zeinetara, ez da? Bai, oso ondo, total, igual lau. Danetara betute, ez da. Zego gorra hemen teknikari lanak egitea. Total, igual dau. Animo lagunok. Baina, egoera hontan badako gip edo ez dako? Ez dakigu. Ez dakigu. Ez dakigu. Kira, maite zaitut, bizitza 5 egun dira, bai? Hori zeuskalkia. Gozatu. 5 egun dira. Joder, egisa da. 5 egun dira Euskara katua. eta 4 iesarekin. Eta lau iesarekin hori da, baina... Euskara katua. Baina anim. Ondo dau? Ya está, bai. Jojo, galdeketia gurutzu. Separadoreak dira. Era bat, aurrez ondo pentsatua. Hombre, zalantzari gabe. Gazteari mila Hombre, vuelta. hemen egonda, antolakuntza bat, eta egonda. Bai, egonda. Pero Juan eginda. Ja ez dago. Egonda, lehen egonda. Pena, zu iritzizan erean ja... Oindela 40 urtako sintonek eta daku, oso ondo. Antxoan gauza bat, Esan, bai. Euskal Hiztegi berria, bai, Buelta baina zer oso ondo, bai, baina Euskara. Euskara batua, Euskalkia, zer noiz erabilkian alde kontra... Guk hortan, ari naiz ni privilegiotik asunetan erabat. Bai, ez da? Tolosarra naiz. Bueno, privilegio asko dakartza horrek. Ez, baina gure Euskalkia oso gertu dago. Batueratik. Euskara batutik, bai. Bai, orduan, zesango dizu banik. Bani alde, bai. Kontra alde. Alde, a ber, Mercedes, himno bat behar dugu. Kontra edo alde. Itxoin, Euskara batuan... Edabidetan, zan dut, nik gaztea irratian hasi nizenean, bekadun, zanuen, gozen pixka bat... Gaztea zinenean. Gertu gabiltza, Euskara batutik, baina aldela, gozen pixka bat hori fintzera... Boro biltzera eta horra gerturatzera, ez da? Orduan Antxon. Ez dut amaitu oraindik ere, etengabe da, ikasketa prozesu bat, ez da? Eta humoraren kasuan. Bai, humoraren kasuan. Humoraren kasuan, Euskalkiaren erabilaren kontra alde edo kontralde. Kontra edo alde, zuzen zaude. Kontra edo alde, gur kontralde. Zona. Galdera, Antxon. Bonita. Kontralde. Humore gintzan. Nik euskara batua. Euskara batua edo Euskalkiaren alde. Kontra, alde edo kontralde. Nik euskara batuaren alde... Nik apustu ala egin nuen. Bueno, batetik, euskeraz, eta txisteak ere euskeraz, Vale. eta erremateak ere euskeraz. Ondo, bueno, bakoitza ikusiko du zer egiten duen, bere bizitzarekin eta bere humorrerekin, baina nik nire buruari hori ezarri nian behintzat. Claro, Ozen humore euskeraz egitera, hasita, buka, bestela, monologo bat euskeraz, eta emango izut asera euskaraz, eta gero, erremate iritsitakoan, taka, jendeak barre egin dezan, hor ja gazeleraz, ezta? Hor sormen lan handia behar da, Noski, Bai. Behar da. Bai. Lana gotik. Eta Antxon, adibidez... Eta euskara batua erabiltzearen aldeko apustu hori edo... Apustu, ez dakipa. Zanuen, nik nahi dut, ondo, musika gustatu dut, jarri dutzen serio, mesedez. Joate naiz. Egia, euskalkian indarra jarriko bazenu... Bai. Joango zara oinatira eta oinatin eskertuko dute hori, eta indarra handia izango du horrek, txiste horrek, baina joaten bazara tuterara gero, igual indarra galduko du. Edo Abanto Zierbenara. Tuterara bezala, bai. Abanto Zierbenan indarra galtzen du uste dut komiko batek iritsi bezala, ez. Behin joan ginen dezken nuen esperientzia honik izan, baina bueltatuko gara, noiz bait. Bai zuntxitzera, ez da? Euskal Herriko panoraman, hemengo lurretan, muga horien barruan unibertsala izan zegin. Batuera erabilita horrela ulertuko naute leku guztita. Bai. Hori izan zen nire autua. Bai. Oso ondo. Y al monte, con el PNV. Oso ondo. Interesgarria. Egin idazue galdera bat, erantzun dut, eta inporta izan zaizue erantzuna. Antonik esan duen moduan, al monte con el PNV. Al monte con el PNV. Importantea da, hori. Hori plaxari esate diot, Zer? Euskalkiarena ez... Aipatu izan dizut Euskalkiarena ere? Bai, ari zara, Gora bihotzaken ikusi dut, eta hor... Sinonimoak, esfortzu pixka bat, bai. Izerdi patxetan. Plaxak esfortzu pixka bat egin behar du, edo zer egiteko. Dena da esfortzu bat, ez da? Kotxia eta da, azkenian, o? Bai, bueno, karneta. Bai, atara dut kotxia. Bai, atara dut kotxia. Bai, akabo neben examina eta Elisabetek hemendik bezarkada bat. Ez dago ikusiko sekula, baina... Izan ostan, yo creo que se ha aprobado. Erretzailea da, noski. Beste behin. Autoeskolako irakasle kasi danak erretzailea dira. Bueno, oingo dugu ariketa bat. Programari kasi ja azken txampa sartu horretik. Bai, zeia, azken txampa da. Osmosi ariketa egingo dugu, ze, bueno, espetxek hemen ikusten duzu nau.
Eskorrietako kubiltxoko disidentea. Osmosia begiratu nuen behin, Googleen. Eta zer da? Tarteka begirat ditut gauzak, eta gero aztu egiten zaizkit. Bueno, hanik esango dutu zedan, eta igual oker nabil. Osmosia da, zu geatu bizara gauza bat irola begira, bai? Osmosi bidez, lortzen da. Hori da, eta beak zuri, hori da, konexio hori, baina beatik zerbait jartzia. Bai, iturri gisa. Bai, wifi fexia mugura, hori. Hori da. Edo plaxak pixkan nirekin egin duena. Bai. Gea hartzen dudanik. Bueno, sí, más. Txiste hona botateko. Alde bikoa da. Broma da, ez da, jo? Broma da. Elkarren gana arrimatu gara. Bai, ez da. Bion, hau da simbiosia. Arrimatu gara, goizeko koloretan bezala tabernan, ja dana salduta da. Etxera joateko momentu. Bueno, osmosia. Orduan, jarri basek, Josu, zer? Sintonia bat edo zose musikat, eta danok isilik espetxekei begira. Hau da postumorea. Bai. Baina, tipiko bat? Bai, ez, hola, bat, normala. Xoa betxo. Osmosiko musika ez da bazu? Ez da gotzor, osmosi.mp3. Mila modu polita da, Bai, oso polita da, baina ez dut hori jarri. Azen ja honen helburua. A ver. Zurekin konekta itxea, eta zure injarra pasa. Ba. Isilik. Asko guztai izaten kantu bat, Hau irratixan asko lorien da. Gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Gogoan mundugu, gazteo zer gara, indarrak alkartu eta guazen hauzira. Bueno, hor zerbait momentu batean hasi zara begiak azkarago kliskatzen bezala. Fase rem, Bai, ez dakit izan den osmosia edo antxietatea. Hor resurrekzioan. Bai. Izan da, mendek ides egiteko metoda, baina ez da horten. Badakitzeo, aurreko programan plaxatzen egon, baina bueno, etorri izan gonbidatuak Medina Gris Zantziaten, oso ondo pasatzen zela, Eta Julen nervioso jarri izan, hori, espetxeke duen publikoan, eta ezek izan behari begira duen, eguen behan onduan. Orduan, behar eguen nervioso. Ezek izan behari bien begira, Eta berei, egiten izketen galderak eta horrela ondo, edo? Bueno, bai, ez? Antxon, bea etzeuen. Nina, bueno. Barkatu. Claro, hor da problema. Baina, egisa Medina Grisen programa oso ondo urten zala, Hau baina hobeto, igual bai izaleke, baina oso ondo. Hala ere, hau oso ondo doia. Bai. Ondo. Antxon, pasaien dana da, bueno, ja, azkenengo minututan sartzen gabiz. Bai, Bai, baina galdera da falta da, azkena, Azkena, claro, eske pasaien dana da, gu gabitz zaiaketan aurrera pausoa demuten, eta guru, bueno, humorea bai, baina buruko osasuna ere bai. Osasun mentala. Claro, bueno, beharrezkoa da, eta ez da, zerbitzu bat. Ondo zaudete? Bueno, beti da bai baina, Ondo gaude. Bueno, batek esan du ez? Espetxek esan du ez? Ez. Bueno, maskara horren atzean alegia. Osea, zauzkazu bi maskara. Baina eske espetxek da gizarte likidoaren metafora bat. Maskara eta gero ja horren atzen ez da ikusea, bueno. Alagon beste maskara bat, edo? Eternitatea. Eternitatea. Bueno, plaxa, galdera... Ez, eske espetxeken jaio leku izan zen, tako lonten da. Justamente, maskara zuela gaur. Antopatu zuten, ez? Antopo bebai. Ateago zuten, tinton. Bueno, Antxon, a ver. Ez ateoki. Bueno, zer iso jarriko gara. A ver, zer da zuetzat antxetatea? Nola harremantzen zera antxetaterekin eta aholku bat antxetatere aurre egiteko, eta honekin ja amaitzen dugu. Batean, zer da... Zarramarra maratoia, batean. Inbizum, numero... Gero pena da, ja behin, ja parrezari da. Zer gara bat, erantzun? Euskara Batuaren galdera bezala, gero esateko, vale, ok, monteko la PNV. Ez, hemen zerixo, venga. Antxietatea da, eguneroko ogi ez dut esango, bueno. Ogi gogorre, igual, bai, egun bat bai, beste bi, atxeden igual, bueltatzen da, boladaka, hor dago beti, Hor dago beti, Como el PNV. Bai, hain zuzen. Eta mendira, eta gora, eta hor dago. Nola harremantzen aizen, alduan bezala. Psikologak esaten dit, zuk ez ezer egin. Baina, kostaten zait. Eta nire bihotza zabaltzen plaxari, barre egiten dut bitartean. Eta aholkua da...
Botar al PNV. Hau ez entzun. Zarramarra, antxietatea daukazu, gainera hau ez entzun. Hau ez entzun, ez. Eta udroen kontra naiz eta lagun batzuen. Bueno, Jon. Ja bukatu inbidea, Ja akabo inbiar dugu. Eta usadio zarrari jarriki, programako Kagarro eta Lucy's Moment. Gaztelekuratore zineneko amura. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Ze berriro? Ezina berriro. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Hori da gizien guztu txaketa. Bueno, Kagarro moment, Josu, zuretik hasikia. Programako momenturik bajonen ez duzu. Bueno, hau, pizka bat... Batzuk egon dira, Batzuk egon dira, Batzuk egon dira. Benetan, zuentzat ere, asko dituzu egia. Ez da saio berezik hona izan gaurko ez da. Ez. Bueno. Egon dia okerrauak, Okerrauak bai, Zu badakitzu, hau ez da jendeak Okerrauak izan. zergatik. Danate dauz hemen. Egon dia intxarrak ez diala emitiu batzuk, eta ez da broma. Bueno, Gaztelekuko 3, ez dian emitiu. Gaizka Izagirre etorri zala. Bai, Gaizka Izagirre eta Tesan Donegi etorri zian, baina ez zian etorri. Tarduan garrikoitza arroiok imitauen bizan. Baina hemen egindakoetatik baten bat, hau, emititzerik ere ez dago. Egon dia batzuk okerrauak. Bai, Antone hau ez da txarrana izan, Orduan, Kagarro, zuretako programa, baina. Bai, ate hori gurutzatu dudanetik, ez, ondo. Ez que plato barri pozen naiz, zuek guztiaz eta pozen naiz. Baina ja. Eskaini duguna... Zagit panik, Zagit, fondoko musika jarriko zen beti laguntzen du. Banek igual gauza tingo, bestela, Antxon, geixo ez unditeko... Biretzako Kagarroa izan da, atera uzela gai bat, eta gero ez ziogula heldu gai horri. Ez, egisa da. Egisa da. Gero, osmosiarena oso momentu polita. Bai. Txoina, hori da Lucy. Antxon. Bai. Bale, Kagarro momentu orduan programa bea. Eta zure erantzuna, Antxon, kairei dauen bihotza. Bai, baita. Bueno, bai, Antxon, hori izan da... Postumore. Baina, postumore, claro, postumore zerbitatzen potxonia beti. Bai. Bueno, a ver... Zuretako Kagarro moment zein izan da, Josu? Niretako Kagarro moment izan da, pues, olako isiltasunak. Dinamismo falta izugarria. Bai. Baina mundu ere horrelako da, bizka, ez da? Bueno, berdin da, baina niretzako hori izan da. Ez da? Ari zaizu norbait deika. Hau, adibidez. Deika ari dira hemen. Bai, bueno... Hartu. Potene, ez hartu. Potene, hartu telefonua. Ez hartu telefonua. Bueno, a ver, Antxon, zuretako Kagarro moment programa bea. Ez. Itzegin ezagun euskal iztegi berria, zagero zu itzegin. Vale, gaiaren planteamentua bera, oso ondo. Espeiek, zuetako zein izan da Kagarro momenta? Duda barik, osmosi intento edo... Ez dakit ze hitze adjetibo jarri horri, baina... Horrek esan nahi du lortu dugula konektatzea. Bai. Ez du aitortu nahi. Wifi bidez, ezela bai, Chromecast bidez, igual. Osmosaino izan da kontrakoa, izan da rechazo moan. Bai. Vale. Bueno, hori Kagarro moment. Kagarro moment. Agua ere eta puskarra bota. Espeiek! Venga, txalo, vale. Ez que perez txalo inbida, hemen bukaerak. Vale, Espeiek, zuretik hasita. Lucy's moment. Nek esan izan dela, enkireandako mezu... Sakona. Bai, sakona edo... Zela zango xau, beste errealitate bateko... Dimentsio batetik bestera bidalitako mezu hori, ez da? Hori da. Osa usarte iruditzen. Horrekin lotuta, Josuk esan duenekoa, bai, iesa hauga amak kutsatu zion. Hor zabaldua, bai. Ama, norda, ama... Beste heteropatriarkatu, ez da amari errua botatzen. Beti ere. Bueno, Antxon, zuetan Lucy's momenta. Hori ba? Hori? Berdina? Adin naiz ba? Ez. Zentzu horretan, katuaren atal horretan nola zen duen Josuk. Eta nola kutsatu da, eta amak pasa dio. Vale. Potene zuetako Lucy's moment? Familixan pasen dana, familixan gertatzen da hori, oinatin pasen da. Hain zuzen. Herrigintza. Bai, hori da. Hauzulana helburu. Antxonek esan da benien Entor Sarmientona. Bai. Hori oso nahi izan da. Bai. Hori oso nahi izan da. Zorionek usu. Ona ez, izan da oso ingeniosua. Oso ingeniosua izan da. Momentuan pentsatu, Baina horrelakoetan saiatzen naiz, badaukat ekarpen emate egin, ez da? Ondo. Hori... Ondo dago, gogoan izan, ekarpenak egitarrena da. Nahi bauzu, Josu, zure ustez, Lucy's moment? Ez dakit, esan mine benete esena, baina... Ja ez.
ETS bastante sida. Es que preparatu daukat. Joe, qué pena. Vale, nire ustez kirari bialdu zatzune. Zehatu garen zaiakera hori behintzen. Vale, venga. Venga, luziz, venga. Luzides moment. Eta ja, akabo. Zorionak. Kabine bertzua. Jon, etorri zinen moduan, aurreko baten inzen moduan, honek donosteko korri momuten dago, Saludaikin eta. Puntuka enbio. Bueno! Libreki. Orduan puntuka. Josu ziko da, eskerrik asko Antxon Telleria etortiatik. Zuei. Peskada da, jafanen izaela. Baina, bueno, tarte hau guzteko moduko placer bat, nahi dut. Horrengo arte, pasa... Tu Boston eta ni California. Pare bat irurte, eutxiko diot, tentazioari. Oso ondo. Bueno, Josu ba, ekin. Eta jarrai guk. Hori da, efectivamente. Zaiatu entzat. Bertso, karioa. Ni, entzune ritmoan ondo jateko, venga. Antxon eskerrik asko, placer bat izan da. Gaia asko jorratu, ta itzeinin dugu. Joanoa etxera, kriston pena eman da. Espero dut ez izana, gaur oso nekatuta. Oso nekatuta, guatxal. Hau izan da gaurko zaramarra. Oso gu baino estudio hobea. Antxon Telleria, eskerrik asko. Bravo! Geixau, kontroletan, Xabi. Eta Larrai. Animo, utzi lana! Patrona, zartzagur. Horretik